Euskadik beraz, estatus politiko berri bat nahi du. Gure esku dago, beste gauzek bezala, eta lortuko dugu. Indarkeria atzean utzi, eta elkarbizitza indartu egin behar dugu. Etorkizun berri bat eraiki egin behar dugu. Denon artean eta denontzako izan behar den etorkizun bat. Denok Euskadiren alde egiten, denok lurralde honetan Arabaren alde egiten. Horrela egingo dugu aurrera. Hau da, beraz, Eusko Alderdi Jeltzalearen helburua.